Erosi naben jaski bat, oin 15-16 bat urte. Orduen modan zauzen jaskixak eta kasualia izen zen saldu zuzten gizonak konpetiru itxezabela. Bueno, anima uzten ni mutiko txogan nintzen, baina anima izten, venga, guazen karrera batera, eta azkenien beste bat. Eta konturatu gabe Itoitz Armendariz Eskoriatzarra Muxin munduak harrapatu zuen erabat. Gaur egun bere bizitza txakurren jiran dago antolatua. 12 txakur ditu bere lukuko etxean. Bueno, hau da Elsa, 2 urte terdiko txakur bat, eta nire liderretariko bada, eta momentuz daukadan liderrik onena. Hau da Ipar, nire beste liderretako bat, eta apur bat zahartxua bada, 3 urte terdi dauzka, eta Bixen artien, Elsa eta Iparren artien, normalki lasterketa guztietan parte hartzen du. Bueno, hau da Lur, 3. liderra, baina besteekin konparatuta eragozpenetariko bat tamainua da, ez? Ez dauka indarra hundirik, baina oso azkarra da, eta etapa luzietan ez da nekatzen, bere tamainu txikinagatik. Bueno, hau da Xiba, hau da erosi nituenetako lehenengo bitxakurretako bat, eta oin bertan 2. o 3. hilaran juten da. Bueno, hau da Buma, Xiban aizpa, eta Xiban beste 5 urte terdi dauko, eta 2. o 3. hilaran juten da. Bueno, honei die 3 harrak, da die trineotik indar gehixen itzen da bien 3-ak, ez? Da honek normalki atzien juten die. Bueno, eta honek 3 zoro honek die txakurkumak, 9 hilabete daukie, die Sorgin, Oker eta Irati. Eta datorren urtietarako kanteria izango da. Ikusten dozuenez, nahiko aktibua die. Fagorren 8 orduko lan jardunaren ostean Itoitzek txakurrak zaintzen ditu egunero. Luku inguruko mendietan ibilaldi luzeak egin, txakurrak arbitu, jaten eman, Muxina azken finean bizi filosofia bada. Bai, azkenean txakurrekin egunerokotasun badaukotzu, ez? Ez da ez larun batik, ez oporrik, ez nire oporrak azkenien die konpetitzen jutia. Eta hau dana mantentzeko lan bat daukibiozuz, kirol bat dala esaten da bien arren, ez du bat ez premisoik, ez laguntzaik, ez... Bai da, bizi filosofia bat egunero zauz txakurrekin, ez da bakarrik entrenatzia eta elurreta jutia. Udan be gauzak enbide eurekin. Ez da bizikleta o eskisa moruen, ez? Bukatu asteburua o entrenamendua da bizikleta hor gelditzen da eta ez da oso esaten. Azkenien animalixak indien kirol guztixak oso sakrifikau badie. Claro, sakrifikau, gasto asko ezin, hilean zehar, zatik nik mantentzen bakarri nik egun hilero aukiko 300 da 400 euro bitxarteko gastua. Azkenean egunero bizizara eurekin da, egunero daukotzu harreman bat, egunero atate itxuzu, egunero emutetzezu jaten, eta gero eta harreman hori ez du bai izan, hobeto. Baina merezi dauen, jende askoa bazten dena eta 2 urtetara itxi dauela ezin dago. Larreiko lan dauko, larreiko denporak entzentzu, niri kendu baino emun itxen duz. Ni txakurrekin nabenien oso gustora egoten. Horri atzutik, Hiru sekretu edo 3 gauza printzipal dauz. Bat da genetika, txakurren genetika, gero elikadura, oso importantia, ze txakur hauek deportista dira, eta gero eta hobeto janda, hobeto egon osasunez, errendimendua handixagoa izango da. Eta gero entrenamendua. 3 gauza horiekin, 3 zutabe horiekin itxen da ekipo hon bat. Baina guzti hori lan duen bida. Azkenean, aukibiozu txakurrekin oso fili ona, bestela eurak ez du hau emungo zugatik ez ebez. Zuk oso harreman ez du baldin badukotzu eta euregatik sakrifizio ondixak itxen boitzuzu, eurak bueltan ekarrikotzu hori. Eurak badakizi. Azkenean hartu eman oso fuerte bat sortzen da ekipoan artien eta Muxerran artean. I don't see you through the week. See you through the window. Bueno, Alpen Trail izan da nietzako karrera berri bat. Ni normalean Pirena itxena, baina aurten zela suspendidu zen, esan mobiru inbiko naz, apur bat urrintxu da.
alpentrailak daukona da fama oso gogorra dan, karrera baten fama dauka, baina bueno, nik egize esan ez nauen pentsetan hain gogorra izango zanik. In that Indian summer, then I wanna see you. Karreria da 9 eguneko karrera bat, 8 etapa dauzkana, egun bat libre, deskantsurako, eta etapak die 40-60 kilometro bitxartekoak. Eta, bueno, desnibelak nahiko handixa die. Media desnibel positiboa etapa horteko baten izileken 1700-1900 metro bitxartekoa. Duen nahiko gogorra da. Eta gero kondizio aldetik hotza eta elurra. Baina hori azkenean hori bilatzera goiez, orduen hortaz ez dugu kexurik. Iragan martxoaren 9 eta 10ean Katalunian bereten jokatutako Espainiako txapelketan 3. postu eskuratu zuen Itoitzek 8 txakurreko kategorian. Sorpresa izan da, ez nagoen pentsetanik podiuna itxia, nire txakurrak eta entrenau dugu distantzia erdirako. Orduen Espainiako txapelketa hau izan da esprinekua. Nire txakurrak dauz oitxuta 40-60 kilometro bitxartean entrenatzera, podium bat 3. lortzia esprinerako bape entrenau barik, nahiko polibalientea diela jalik. Itoitz Armendariz, txakurrekin eta txakurrentzat bizi den muxerra.